Lela uin beharreko behar batzuk egoten dire. Baina lela, itxegin duzen bezperan, kinpuleka txikertu, Bai. txikertu, eta itxegin duen kinpuleka galdorostu esaten da. Nik atxapen ganen da, zetu ez beti horrek, kinpulek izan ziren galdorostu. Bai, zeganean luzero okiti berri zeten da, ez da? Geldi ziren. Bai. Eta porruk aparte, Nikola mesatu dut, porruk beste katxarro baten aparte. Eta porru itxak ona erdi ingiru eta kinpule doble. Bai. Bai. Eta gero utzitxuten direnen naztate ziren. Eta arroza botaten zen? Bai, gero arroza gitxi botaten zen, bai, gero arroza egosi. Eta arroza porren naztate zakean. Eta gero dolaz nazta. Gero dolaz nazta, gero kulpesati txiki txukasa aeri nazta, todola. Eta gindila pitxu bet, eta... Bai. Gozo egon ziren orduan. Eta gero proba, inoko zen ikusetan batatekin inberrezetan zen. Bai, gordinik probaten zalela, ez da? Bai, gola, proba. Bai. Eta txarrinestek aprobetzaten zen du esan orduan? Bai, txarrinestek. Darrakara joan, bastante asotokin ginen, eta txarrinestek garbitute egin zen ondo, eta gero binagarea purbete urea ez zara torretik pasa hori usine kantzeko, eta hitza ziren da buskentzak. Bai. Betetu, amarra. Betetu zelan itzen zen du esan? Horreaz, enbuidu, ongileaz. Onileaz? Onileaz.